erizaina berez eta Ultzama Fundazioko sortzailea. Gaurkoan, Beatriz Otxotorena. Ongi etorri, Beatriz. Mil esker zuen gonbidapenengatik. Noski, zer modu zaude? Gustora? Gustora, hemen primeran, hemen etxean bezala, sofan jarrite eta eleante. Bat zaigu kafea edo tea infusioa. Hoixen. Eta, gonbidatu zaitugu, ze azkenean, ari gara emakume ezberdinekin hitz egiten, ez? Kristalezko sabaia deitzen den programa hontan. Pixka bat horri buruz, ez? Nola, emakumezkoak gure lan ibilbidetan, baita pertsonaetan baita ere, batutan ikusten ditugu, ikustezina diren arazoak edo mugak, ez? Arresia batzuk, haiekin talka egin behar dugu eta haiek gainditu nola bait, ez? Eta zure kasuan, zu erizaina zara, ez? Baina baita ere, Ultzama Fundazioa ez sortu zenuten, eta hortan ari zara buru belarri. Hoixen. Bai, egida, gizonezko mundu batean, zor non baite gabiltza, edo hala sinetxi arazi digute behintzen. Eta hoi zaila izaten nahi da. Ez dakit nork eman dion nori olako alpena esateko hau emakumezkoa eta hau gizonezkoa dela. Eta bai, zaila gertatzen, minio beti da nik ere, herrian bizi garenok ere, hoi somatzen dugu egunetik egunera, beti. Claro, igual ez da berdina ere landa eremua eta hiria, ez? Zenbait gauzetarako, ez? Adibidez, nik uste landa eremutan ageriagoak dira igual tradizioak eta izan diren hori jazarritako rolak eta zer den bakoitzaren agian, Nik uste hiri batien, behintzat nire alabaken, hori ez dut ikusten gaur egun, behintzat. Bino herrian, eta segun eta ze herritan ere, bakizu badirela hondik, tikik, eta tikitan behintzat guk lizason bizige, eta hoi somatu egiten da. Hor non baite kutsu hori, oaindikan dario, eta jarraitzen du, hortan. Eta ez dakit nola esan, euskeranek egun baten entzun mikromatxismoik, ez? Hoi egunero dago, egunero. Hau zuk ezin izango duzu egin, edo ez duzu indarrik egiteko, edo ez duzu trebezie, ez duzu ezakize. Da hori bai, somatzen da. Bino albaiteroken, edo ahotza saltzen dunaken, pentsu begatzitunaken, hoi dena hor bizi-bizin da, ez? Azkenean, edo gidatzarakoan ere, ne beste unien gelditxo entzen, euri zela eta tipo bat etorri zen, eta bere kamionetakin gelditxo entzen hor, lokatzez beteik ezin atera. Da ni etxetik usta, ni atera egin nintzen. Laguntzeko, bai. Nahiko zune furgonetakin hortikan ateatzi eta, no, esto yo voy a solucionar solo. Da, ne. Esada? Bueno. Mekundizula. Bai. Hala pentsatu nuen, errege unien, gainakon kriston jenen etxin, eta horre bazkari prestatzeko eta hoi. Eta be emakumeekin zeon, eta hasi zan hor gatazkan eta bakizo. Eta seition eta hori zen emakumezko, aizo barkatu, ya nos podríais ayudar, porque este no va a poder sacar. Da niso, noski baietz. Eta furgoneta hartu nuen, nire katxarroak atera, berak ez baitzekin ez da nontzeuken engantziak otxin, elegante, Mercedes elegantea zeukien, eta furgoneta hortan, etzekien nola, eta nik, jazta, engantxatu eta atera non hortiken. Eta oaindikan jarraitzen zen, esto lo hubiera sacado. Benetan jarraitzen zuen? Bai. Eta gainakoan, ne esan nion, sartu zueko txin, utzi punto muerto, eta bai lagundu, izan kotxea piztuta. Bino berak kontrakoa izan eiken, berak ez baitzekien. Bino berak bere jarrera hortan ez, nire atentzioa deitu egintzetan da. Pues nola, nire senarra hor etxin zion, da ikusten minio zergatik ez da usten. Claro, baldin badakizu, utzi dozu besteari. Hoi da, emakumezko aldiz, hortan zegoen. Bai, posible bain bauzu bintzat, etzen olako, ez? Bino bai, denetan somatu egiten da, saltzerakoan animalin bat. Beti prezio gutxiagotzen. Dene esen minio zergatik,
bere besteak ere presiontan saltzen baldin badu, nek ere nahiko nuke presio hortan saltzia. Gauza berberak baldin bai ere behintzat ere, ez berdinak behintzat. Bino, bai. Hori ere, demagun ere zerbait erosterakoan, ez? Ni akordatzen naiz hor baserrian hasi ginelarik, Zaragoza bidean hartu ginula, hor feria bat egiten da, bi urtero egiten da bat, traktoriek eta olakoa saltzeko, eta ni paskualikikia nahi non hor baserrin hiltzeko. Da nire senarra hartu eta arata joan ginen. Da feria hortan ginelaik, ari nintzen pixkota, kubota eleanteat ikusien ondazen. Jo, Jesus, olako katxarroa ere, nire etxera eleantea. Da, hor zegoen saltzaileare, galdetu inoen, ole, me puedes decir un poco así, Da niri begiratu, da bueltatu nintzen nire senarraen gara, eta nire senarrai azaldo zertzeuken. Zenolako kabaierkia, zenbat balio zuen, zenbat. Eta, klaro, nire geldituen nintzen, bino zur eta lur, nire bizitzen, bino ze edukantzia dago, ez da. Eta seituan nire senarra behatuta, eta esan zion besteare, me parece que te has quedado sin venta, esan zion. Da nire, eleante, hola xen, ala guazen emandeken. Bai, asumitzen da, zenbait gauza, adibidez, gauza mekanikoekin, kotxekin, asumitzen da, gizonezkoek jakin behar dutela, eta emakumezkoek ez dakigula, ez dakigu gidatzen, ez dakigu kotxei buruz, ez dakigu, batzuk jakingo dugu, beste batzuk ez, azkenean, baina asumitzen da, horrelako, hori esan duzuna leheno, gauza batzuk gizonezkoendako direla, dirudi argi dagoela, eta beste batzuk emakumezkoen dago. Bai. Ez da, ala, ez? Ez da bat ere. Ahalera, altasun guzti gehikitu denak gauzak ateratzeko. Pensatzie, janari egitea emakumezkoa dela, eta adibidez, baserriko lanek egitea gizonezko lanek dela, agian lehengo garaietan horrela zan. Eta horrela egiten zan, azkenean lanak egin bertziren, eta zu hemendik eta zu hondik, bale? Adauz, nio gaur egun ere, holan pensatzie, claro. Eta gero, kuriosoa da, mira, jarri dituzun bi adibideak, baserri lanak, badirudi gizonezko gauza bat dela, baina ni horretzen naiz, nire amonaren historia kontatzen dizkidatenean, nire amona baserrian zegoen beti animaliekin, eta itona fabrikan. Eta amonak egiten zituen baserriko lan guztiak, baina gero ez dakizegatik beti perspektiba da gizonezko gauza dela. Bai. Edo etxean, ni ikusten dut, ama beti dago baratzan eta igual loreekin gehiago, beti asumitzen da kontrakoa. Eta gero sukaldatzearena ere kuriosoa da, betian ikusi da emakumezkoen gauza bat bezala, baina gero goizukaldaritzan, beti daude gizonezkoak, bai, goizukaldariak. Bai. Badira ere emakumezkoak, ez? Hori, baina gutxi. Beti ez goi postuetan. Bai, egi. Bino pena da ere, sexuari behatzea, ja, hau bestea den edo, ez da, ni hona naiz hontan, eta ez du axola, ez? Emakumezkoa edo gizonezkoa naizen. Hori da. Behintzat, ne alabari hori harina etzaio, ez? Egunero esaten. Osea, ez du axola. Egi da, gizonezkon batek, indar gehiago izan ditzake. Netekela, bai. Bino, badire emakumezkoak ere, indar izugarri handi daukatena. Eta hoi ez du zergatik esan behar zu lan ontara edo zu beste ontara. Eta gainera, indarraren kontuarekin, batzutan izan ditugu elkarrizketak adibidez suhiltzaiekin, eta asumetu egin da indarra dela gauzarik garrantzitsuena, adibidez baserrian edo. Eta nik uste eta batzutan bat ditugu, indarra beharrezkoa da, baina ez da behar den gauza bakarra, ez? Egi. Eta gero baita ere, normalean laguntzarekin egin dezakezu, ez? Osea... Ne baserrien, adibidez, oaintzen, laro itamarren bat animale ditugu, ez? Behien tartien aldik, zaldiko, eta animale txikik ere. Eta ni beti, guk enpresa inserzion bat daukegu, eta gizonezkoak edo emakumezkoak etortzen, eta batzutan ere beraiek ere oso zehatutak daude, ez hortan. Eta ni esaten, nik erakutsiko zot. Guztia. Nola egiten den. Batzutan ere ez da indarraren asuntoa, baizik eta kontrola, baizik eta nola pentsatu. Zeon hor, la potencia sin control no sirve de nada, ez? Nolako gurpilak saltzen zituen anuntzio iragarki bat. Eta egi da, ni baserria eramateakoan nik indarrik ez dut behar. Ni pentsatu behar dut. Ezin baldin badut, zaku bat 25 kilokoa eaman,
zaku hoi, erdi hartu, banatu erditik, eta eman. Edo, agian, ongarria eta atzeko, bi karritila egin ordez, lau egingo nituzke, bestelde. Ongarriari buelta matie, ez dakize, gutena esku zitzen du, makinaik ez du erabiltzen. Eta niri ezin dit, ez emakume bat ez gizoneko bat esan, hau ezin dut zengatik indarrik ez daukat hau egiteko. Batzutan trebezia, batzutan ere pentsamoldia, nola antolatu behar nahi zen lan guzi horiek egiteko. Hortan datzan ikuste ahaltasuna edo ez. Ez indarra edo ez beste gauzek. Animalik ere 500 kiloko behor batea amatea, bere gauza duke ere. Bino, ongi tratatzen bali maduzu, animalia konfidantza izaten bali maduzugan, indarrik ez du behar. Nek ikusi behar ditu baserritarrak saiatzen animali kriston handik, ez, ta. Ze tontakeri dago. Azkenean, ez, nik esaten diet, ez duzu eman behar beia eskutan. Hori da. Zuri jarraitu behar zaitu. Eta ongi tratatzen bali maduzu, eta ongi ikin baditu zen lanak, atzetik izango duzu beti ere. Ego aurretik, behiek aurretik ematen bali badai. Bino, hoi, horrela da, ez da zuk sinistu behar duzula, zu posible edo alduzula ikia, baizik eta besteek nola kutsatzen zaituzten. Hori da, ez mugatzen gaituzila lehentik, ez? Guk benetan frogatu baino lehen, ez? Saiatzen dira beti, eta hori da atzetik, arbasotik ekarritako gauzak, nire ustez, Zengatik beti, ez, lehen kontatu dizudana, adibidez, ez, bahatza bat egiteakoan, nek hasi nun, ez, Palma de Mallorcan, Gaspar Caballero de Segoviek nola ikin zuen Paradesen Krestal. Eta nire auzokideak ikusta esantzun, no te va a crecer nada. Ostras, nola esan dez, ez? Bai, asumituta. Bino, holan, tita batien eta, gainakoan, porque yo lo digo, zergatik ez? Joder, pues utziazo, ez, aber ze gertatzen. Pentsatu dezakezu batzutan ere, ez zaio bat ere atera behar hortek. Bueno, aber ze gertatzen den. Bueno, pues, udaberria pasa, ude pasa, eta udazken partien ere ganatu eintzen. Aizu, oye, el próximo año ya me ayudarás un poco a hacer esto. Claro, eske, eta bahatza indarraren asuntua da. Ez, nik ez daket. Bino, ni bahatza eman dezaket, eta nik uste emakumezkoak eta gizonezkoak denak prest gaudela gustoko baldin badugu, eta maite baldin badugu, hoi aurrea ateatzea. Bai, nire ditzen nahiz ere, osaga batekin hasi nintzen, kimatzen zuaitzak eta nire hasiera batera ez nekien, ez? Eta berak laguntzen ninduen, ez? Baina, igo bar nintzenean zera eskaileretan, edo, ez, ni igoko naiz, ez? Eta, ni 30 urte ditut, eskalatzen dut, ez? Eta, bera, 60 urte ditu, eta betiarik egin dut, eta superongi egingo du fijo, ez? Baina, nik uste ni ere gai naizela, ez? Osa, zu gai zara, baina nik uste gai, esan nio mega. Eta egin zuen bera bere mobida, ez? Baina ja gaur egun nik egiten dut, ez? Eta ja ikusten du, eta ja ez dit ezer esaten, baina ja ikusten du, bueno, Bino, demostratu behar izan dioso, zu gai zarela. Demostratu behar duzu gai zarela, ez? Nire gazte garaietan futbolan ibili nintzen, ez? Futboleko oain ja emakumezkoak, ja telebistan agertzen dire, ja selekzioan daude, nio ikusita, eleanti edenetako da, guau, ez? Bino, hanko garaietan, eta ne baserrien, esan nintzen, zehizea, futbolien? Bino, seizazu zure gauzeta, eta ustan uitere, zengatik, ez zuten entenditzen emakumezko batek, futbolien ibiltzea. Eta zenolako denborak, zenolako gauzak hartu ditu da ni futbolen hiltzen, beste emakumezkoekin, beste kompetiziotan, ze ikaseuten. Gero bai, zauritu nintzen, triada egin nuen, eta ja, 18 urteke, ja bukatu. Nik uste nahi baserrian deskansatu intzutela hortan. Abitu. Bueno, ala jaina, bukatu intzaio futbola. Nio, hosti, ez netako, ez? Eta duela urte bat hor non baitxe, nire ganatu egin zen emakumeat,
eta esan zidan, zuek izan zinetelako gu orain gaude. Eta horrek ere, aizo, bete arazten zaitxo. Eta bidea egin genuen hortan, eta jarraitu behar dugu bidea egiten. Bai, erreferenten kontu oso garrantzitsua da. Bai gure alabe eta gure semere, erakusten ez da hola, ez holako tope bat, ez da gola, mundua por montera, esaten den moduen. Eta zu dituzun daukazunarekin, egin dezakezuna egin zazo. Eta ezin da, no, tu eres pequeño, tu eres gordo, tu eres alto, tu eres... Hori, bino zer da hori? Hortan ez gara, ez da sexuaren asuntoa. Baizik eta ze nola azitzen ditugun gure umeak, eta nola laguntzen du besteeri bere helburu horiek lortzen. Bai, bere bidea egiten, ez nahi duen bide hori egiten. Hori da. Zergatik ez, baton bat nik ere txikia nintzen, ez nintzen asko azitxo, ez? Eta lehengoan saskibaloian, ematen nuen futbolan hasi baino leheno. Neri deitzen ziaten Labespino. Labespino? Eta ne amak, mira Beatriz. Agian ez. Agian oso txikia zara, besteak olako zure burua baino handiagoa diren, ni esan nien da, baseak eta pibota denetarik egon behar du, saskibaloien zergatik ez? Bino hor muga jartzen bete. Gustoko duguna, batzutan, nik uste bakoitzak ez, kontu eman dezakela, zertan denona, zer ez, ze gustoko duen eta zer ez. Eta ez du importa, neska, mutila, ile urdina, beltza, larrua zala, ez doa xola. Eta hori nek uste oso beharrezkoa dela, gaur egun eskoletan hori horrela izatea. Eskolatik astoletan euske. Bai, eta hori lortzeko nik uste beharrezko dela erreferenteak, ez? Eta azkenean, ipatu dituzun hori, denetariko pertsonak sektore guztien barnean eta mota guztietako postuetan, ez? Azkenean behar duzu gertuko erreferente bat ikusteko, begira posible da, ez? Beste ez batzu inon ikusten. Adibidez, futbolea jokatzen ez da emakume bat, igual, esaten duzu, hori ez da niretzat, ez? Edo baserrian, edo esaten duzuna zuk, ez? Etortzen direnean emakumezkoak, zer egiten duzu integrazio sozial delako hori, ez? Hori, ez zu ere frogatuko duzu hau, eta zu, ez, norbait, ez? Esaten baldin baduzu, ez, frogatu zu, eta gai izango zara, ez? Behar dugu hori, ez? Bestela... Bai, nik, estrangeriatik etortzen direnak, ni hori askotan somatzen dute, ikusten dut, eta esaten dute, no, yo vengo a limpiar. Ja. Ez. Etxe hontan ez, behintzat. Etxe hontan denetarik ikasiko duzu egiten, eta gero ikusiko dugu. Zertan ematen dugun gure denbora eta zertan lan egiten duen. Bino behintzat dena ikasi behar da. Eta nik ditut gizonezkoak garbiketak egiten, eta nik ditut emakumezkoak baserriko lanak egiten. Eta, momentuz dena ongi dijoa, eta hori ikusten do jendearen nola irekitzen zaio, ni pensatzen non, eske ni beti esan didate, eske, claro. Oso garrantzitsua da gure alboan ditugun pertsonak, erreferente horiek, eta ere aske libre sentitzea nahi duguna egiteko. Ni nahi dut izan, ez dakit, idazlea, egintzazu. Ni nahi dut izan, ez dakit, harri jasotzailea. Ez zergatik begiratu behar dugu A edo bezaren. Ez du axola. Zure mugetan, bino fisikoki eta intelektualki noski baietz. Bino ez neska emotia zarelakos, baizik eta zuk dituzun mugengatek. Claro, bai, pertsona zaren egin, baituzulako gaitasun batzuk eta muga batzuk. Hoi da. Baina, bai. Eta, esan joan zait, baina... Nire nahi balen bazu ere, erizain naizen aldetik ere, erizainak beti ez dakite, oia, agian denek ez daudenekin ados. Bino, duela urte batzuk ni hasi nintzelarik ez, erizaintzan, erizainak ziren medikuare
batak eta ezartzen edo, paseus fulanito de tal, ez? Bai, laguntzailea edo. Bai, hor non ez, eta gaur, eta orduan ere, gure karreran estudiatzen nion, eta klaro, gure campo de acción, zeo baukeu. Eta pazienteak ere beti medikuari begira. Gizonezkoa zelako ere, ez? Bino guk ere gure gauzak ditu itiko. Gaur egun pandemia pasta ere, hori ere ikusia da. Eta erizaintza pixkoat ja beste mo batean. Ja ez da minifalda zeuken emakume hoi, ez bere kofiaken eta laguntzaile zena, eta ez dakize. Ja errespeto bat ere badaukeu, eta bueno, hortan ere. Bino ere zaila izan da, hortan. Bai eta ere, bueno, zentzu horretan, erizainak ziren gehiengoa leheno emakumeak eta gizonezkoak medikuak. Orain bai aldatu dela asko, ze orain, aurreko guren irakurri nuen, orain mediku gehienak emakumezkoak dira. Egi. Eta erizaintzain ere badago horren aste bat, nik uste orain dikan emakumezko gehiago da. Bai. Gehienak emakumezkoak gara, oso gutxi ez dakit orain euneko laua, euneko bosta hor non baite gizonezkoak diren. Eta kuriosidade bezala ere, euneko lau horiek beti kargu altuetan daude. Hori beste asunto bat da, ez? Bai. Ze batutan, igual kuota horiek edo 40% hori bai bermatzen da, baina gero goi postuetan nor dago, ez? Claro, dena islada bat izango balitz ere, ze gertatuko litzateke, pues, euneko bosta baldin bada gizonezkoa, direktibotan euneko bosta izan beharko. Litzateke agian, ez? Bai. Bino ez, batzutan ere gizonezko gehiago izaten dire hortan. Gure kasuan, adibidez, ni Elizondon lan egiten dut, Elizondo eta Oronoz bitarten hor bastan kubritzen dut, guardia moduan, eta gehienekoak emakumezkoa gara. Bai erizaintzan, bai medikuntzan. Orain, 6 medikuetatik 2 gizonezkoak dire, eta 6 erizainetatik, oain 2, bat erdi, gizonezkoak dire. Bai. Eta kuriosidade moduan, zuzendari moduan, ia beti gizonezko bat izan ohi da. Ez beti ere, Ez baina gehienezkoetan, bai. Ez dakit, ez gara libre sentitzen hortarako, ez gara gai ikusten gure burua hortarako. Eske askotan, sortatzen da, horrela, galdetu barrezun leheno gero joan zait, galduko dizut berriro ere, baina zu adibidez, ikusten zaizu ez, argi eta garbi izaten dituzu gauzak, ikusten duzu nola den, ni zurekin bat nator, baina batzutan gertatzen zaigu ez, naiz eta horrela ikusi, gero aukerak eta egiteko momentuan batzutan, sartzen zaizkigu heldur horiek ez, eta nik uste kanpotik datozten ezakit fantasma moduko hauek ez, nola ikusiko gaituzten edo, nola juzgatuko gaituzten edo, batzutan gertatzen da, ez? Igual, sindrome dela impostora delako hau sortatzen zaigu, ez? Naiz eta gu jakin, aldugula baina. Etxean ere, hau gertatzen da. Esan bitez, nire kasuan ere, bueno, nik ez dut nahi izan, zuzendari edo hortan nik uste, etxean esango banu hori, nire senarrak agian denbora izan behar duzu, Claro, etxeko gauzekin behar duzu, hau bestea, agian, eta nire kasuen ne gurasok ere, nik uste esango luketela. Ez alda konplexioia, ez alda, nik uste hor, bai, hor zerbait dagoela. Gainokan gero amazaren aldetik. Baita ere, beste gai potolo bat amatasuna, eta horretak arren guztia. Bai. Claro, nire senarrek esan zuen, hartzazu jornada reduzida, dain esan nion. Ze horrek, azkenean ere, zergatik ez? Edo erdi bana, ez? Berak, ongi pentsatzen zuen, berak amatasun hori eta ez, berak irakutirritako, ni esforzo egin dut, lan gehiago egingo dut, edo lan oso egin dut, eta zu gelditu etxien alabaken. Nik nire pentsamundia ez da hori. Nire pentsatzen duen ez. Egoain maternidadie eta paternidadie erdi bana behar dute. Gu pentsatu dugu alaba bat izatie, eta horrek zer esaten nahi du, erdi bana egin behar ditugula gauza guztiek. Ni holan ikusten dut. Bino ez da erdi bana ere.
Zengatik, norari da kontutan eramaten dentistara joateko, edo traumatologora, edo bisita hortan, erosi behar ditugu kuleroak, ez? Hortan, beti ezkara gelditzen, ez? Hor badago psikologo bat esaten duena, ez? Gizonezko burua, daukatela hor kutxe sartute, eta guk gaudela, ezkara gelditzen, ez? Orduan ere, horrek nek uste ere ezkaitula laguntzen nola gure historia ez handikona eta nola iritsi garen. Zengate, klaro, gizonezkoak horrela baldin badire eta guk horrela baldin gara, ere horrek ez beti dena saiatzen gara hartzen, beti dena etxeko gauze guztiek eta dani, egun batien iritsi zen esan jazta, aski. Onataino, osea, zuk eskolakoak, zu ez dakize, ni hori tebezu eta dena zatitu egin, non zengatik, eskezin da. Osea, buruan hainbeste gauze, baserrie, lana, familia, umik, eskola, ez dakize, eta, ostras, derrepente, gaizki sentitzen hastentza. Ez dut iristen, 24 ordu eta ez naiz gai. Ze gertatzen da. Eta bestia, bere kutsa, utxeken, lasai. Hau ez da posible. Eta zuk uste horrela dela? Osea, hau da, berez horrelakoak gara, berez gu hain konplexuak edo hain korapilatsuak gara, eta haiek hain sinpleak eta hain... Edo horrela ere hezkuntza puntu bat dago ere horretan. Nik sinpleak direla nik ez nuke esanen. Ni esaten dudana da gizonezko bat, eta honik asko irakurri dut honi buruz, eta beraiek gauza lan batean daudelarik, lan hortan daude. Bino, orain zunera entrevista egiten. Ze momentutan pentsatu duzu, ostia, utzi dut, ez dakiz ere egiteko, berra mendik ateratzen naizelarik, aber nola tal, ez? Hortan gaude ere, pentsatzen. Bino, gizonezkoak ez du hori egiten. Gizonezkoa hemen dago, entrevistan dago, eta jazta. Eta hemen hau bukatzen duenean, beste kutsa irekiko du, eta beste lan horiek egingo ditu. Bino gu, eskez gaude kutsatan banatuta. Eta nire bormuinen, nire garen hori ikusten dut. Zengatik nago gauza bat egiten eta beste aten pentsatzen, aber non zemen bukatuko eta arata joanko. Eta ez dakizetat, eta hortan gaude. Bai, hori egia da, baina nik beti pentsatu izan dut baita ere gizarte honen kontua dela. Baita ere ez bakarrik generoen kontuan, baita ere nola bizi garen, hori beste kontu bat da. Ni saiatzen naiz, egia da elkarrizketek bai barneatzen dautela eta ez dut asko pentsatzen beste gauzetan, baina bai beste gauza batzuetan egiten nagoenean, hor bai joaten zaidala burua, edo... Aldiz gizonezkoa nik ikuste dut, ez dira, osea, vamos por partes, ez? Bai, hori egia da, bai, egia da. Bueno, pues, eta emakume bat, posible da, gauza bat ez itzik, eta ez holan. Eta horrek ere, astoratzen gau, ez? Gaitxo, beti ebulizioan, ez? Eta nekez ere askotan. Baina hori kristonan nekatzen du. Burua daukazunean mila gozetan eta hori kristonan nekatzen du. Claro. Horregatik gizonezkoat ere gauza bat egiten duenean ona da. Emakume baten moduen ere. Esatizut, esanez konzentrazio oso ongi daukela hortan. Bino konzentratu behar da ere, batzutan ez pentsa, konzentrazio hortan iristea ere ez dela ona. Bino, azkenean agian desberdintasun horiek daude gure artean, bino horrek ez du zergatik mugatu behar gure, naiz mutila edo neska izan gauza bat eitiko edo beste bat eitiko. Gure izakera edo izaterko era XY eta XX horrek ez gaitu definitzen, ez? Eta soziedadeak ez du definitu behar. Bakoitzak garen moduan, eta egida pertsona batetik bestera begiratzen bali edo, arras desberdina gara. Naiz eta XX izan eta naiz eta XY izan. Bino bai, arbasotatik hori ekarri dute, eta hemen dugu oraindikan. Eta jarraitzen dugu izaten, ni oso progrena izan aldetik ere, eta ez,
Bai, azkenean gizarte hontako seme-alabak gara eta... Claro, de repente, zergatik, hau zeden montre. Ez, eta batzutan, hori. Gero, atzerritarrak esan dudan bezala bestein, berriz ere, beraiek daukatere oso finko zintzu. No, yo soy chico. Eta zen, yo tengo que, ez, hau ez da horrela. Hau ez da horrela. Zu ikasi behar duzu garbiketak egiten eta zu ikasi behar duzu emakumezan aldetik baserriko lanetan edo beste lanetan, gestio lanetan edo ez da gizar lanetan. Eta 6 hilabeteko proba bat egiteakoan, lehenengo hilabetetan gaizki ibiltzen dira, ez pentsa, Hau... Lekuz kanpo sentitzen dira eta ez dute haien burua hor ikusten. Eta gizonezkoak degradatuak sentitzen dira. Hau ere nire atentzioa ditzena. Ez que interesgarria da, porque azkenean berdintasun bat lortzeko, zenbait pertsona, bera joan behar dira, oda, haien privilegioetatik, ez, pixkat aldendu behar dira. Bai. Eta hori oso zaila da batzutan, ze hori sentitzen dira, hori. Gaizki. Bai. Bai, garbiketak ez egiterakoan, kristalak garbitxo, ez? Eta beste gauza bat ere, nire atentzioa ditzen da, emakume bat kristalak garbitzea, primeran egin behar du. Naiz eta sekulan ez egin, agian. Bino gizonezkoetan, bueno, ta eginta, hau apainau. Ez. Kristala ongi garbitu behar da. Naiz gizonezkoa, naiz emakumezkoa izan. Eta hoi horrela ikasta, eta gero lortzen dute esan ez jo, hau ez zan, hain erreza ere. Nork esan dizu emakumezko lanak errezak direnik. Edo gizonezko lanak ere, zengatik emakume bat, gero, borda joaten de, animaliko ekenean, da, hau erraza da iten eta indar gutxi behar da. Aiba, jaleo, eta hori nola ba. Predisposizio hori edo jadagoen hori gainditu. Hori oso garrantzitsua da, bai. Gainditu behar da, bai. Eta nabaritzen da, baitaren nire inguruan ikusten dutez, ama bakar batekin bizan diren gizonak, eta gero etxean nola garbitzen duten, edo nola lan egiten duten, hori ikusten da, ez? Bai. Eta aldrebes baita ere, ez? Noizbait, baldin baduzu predisposizio bat, hori ikasteko, kotxeak eta ez dut asko guztoko, baina batzutan ikasi behar duzu, ez? Bestela, zerbait aldatu ezakizet, eta lagun batek hori hartu zuen denbora, esan nion, aldatu diazu, eta ez, erakutsiko dizute, pues venga, eta hongo naiz. Eta gero esan dut, super simplea da, faro bat aldatzea oso simplea da. Bai. Eta bestela, beti pentsatuko nuke, ez naizela kapaz, edo ez dudala, hori, ez dakidanez kotxei buruz, ez dudala jakingo. Oso gauza simplea da, ez? Bai. Kuriosoa da, ez? Ja, mugatzen gaituzte, eta gero gure burua mugatzen dugu pila bat, ez? Bai, mugatua jaiotzen gara, nek uste? Bai. Gure familiak mugatzen gaitu. Bino zentzu guztietan ere, ni horregatik leheno esan dizut, nek uste aske libre sentitu behar garela, edo zein gauza izateko. Eta hor, probatzeko. Zengatik mugatasun hori zerka egiten da, dena atzera joatea. Eta gustoko duzun guzie bazter batien ustea. Eta egitea, suposatzen dena egin behar duzuna. Pentsazazu, ez zu eskolara joan behar duzu, musika ikasi behar duzu, gero unibertsitate joan behar duzu, gero nobioa aurkitu behar duzu, hortan bideratzen gaitue. Behintzat nire garaietan horrela izaten zen. Eta jarraitzen du horrela pixket izaten, ez guztiz, osea, igual askatasun gehiago dago, baina bai badagoela bide bat, ez? Igual bidezka gehiago, baina badago oso zuzendu da, nik uste. Gu Lizasoa joan ginela bizitzea, bertan erostako etxean hor zegoen hartzai bat. Eta soroak ongi mantentzeko bere hartaldie hor zeuken. Bere izena Bautista. Eta Bautista, egun bati nire ganatu nintzen, eta niri beti erderaz egiten ninduen, ez dakiz zergatik. Bino berak niri erderaz. Eta bera euskaraz egiten? Euskalduna zen, bai. Bino ez dakiz zengatik, gainagoan gaizki hitz egiten zuen erderaz. Eta bera bazekin ni euskalduna nintzena.
ez dakit zergatik, errespetu zego, ez dakit zengatik. Bai, ez dakit zengatik. Da nire garatu intzan eta, ituke, no vas a tener hijos? Estás seca? Estás seca, esan zizun? Ulan. Ai, ene. 32 urteken, esan zon. Da kao nire esan horreta bilo behazen egitizin. Entzun aldiot, esan duna. Osea, horrela izan alda. Entzun behar direnak, bai. Claro, Bautista 80 urte zitxon. La arraintzarrekoa, bizi guztien bertan bizi. Hartzaie. Eta zeuken, ez dakit bost seme alaba, agian. Eta, eta ondorengoak. Ni akordatzen naiz egun haietan, etorri zala eta esan zon, mañana te vamos a plantar los árboles que has traído. Eta nik, erosin itxon zuaitz batzo, hori ez, sagarrondoat, eta, olako ez. Eta derrepente, biharamunin goiziko 7 antziren. Ekarri zetxon, ez dakiz semik eta ondorengoak, eta bera makiaken horrela zuzen zehatuta, hor, ez dakiz eta, eta hor etzeon emakumezkoik. Etzeon denak gizonezkoak, ekarri zetxon. Oida. Da, nisatzen hon arbasoak olan bizi izan ziren. Eta horren ondorioa gaur ere oraindik handaukeu. Eta hoi modu batea bestea bakit kultura mantendu behar dela, bino egida ere badirela gauza atzuk ez direnak oso ongi kultura hartan. Nek ikusi hone baserrian emakumezkoak jaten mai batien eta gizonezkoak besteatien. Egida, gizonezkoak agian baserri batien lanik indartsuenak eta astunenak agian egiten zituztela. Bino emakumezkoa zer? Ze lanak izan ditxo? Zerati batzutan, sopa bat eitea, ui ez da lana. Bino esk ez da sopa eitea. Jakin behar da sopa nola den, nola eitzen den, ze behar den sopa eitiko, eta ze erosketa egin behar denen. Nik ere esango nizuke, behi batzure esnea jestea, ez da bate zaila. Norbaiteke eakutsita, tita batien eitzen do. Eo janari ematien. Bino, bere gauza duke. Noiz eman behar, nola eman behar, nola jetzi behar, nola garbitu behar, nola uidena, zer da, ezagutza. Eta ezagutza horrekin egin dezakezu. Ez da mutila du neskazarela. Baizik eta ezagutza. Eta hori batzutan etxeko lanak ezagutza gutxi behar dela eta errespetu gabekoak, esto es algo, eta kanpoko lanak, horiek indarra behar, esperientzia behar, eta jakinduria izan behar hortako. Eta hortan ere, errespetu falta nik ikusi dut hortan. Hortaz... Bai, interesgarria da, gero batzuetan ahaldun geratzen direnean, ez? Bai bat eta bestea, ez? Eta batean gizonezkoa ez dakienean zer egiten, ez? Generazio hortako gizonak, ez? Eta ez dakite sukaldatzen, ez dakite etxeko ez... Eta aldrebes, ez? Eta gero baitan ikusitut emakumezkoak, ez? Azten direla berriro birgogoratzen nola gidatu eta kuriosoa dira eta hor baita ere kontrolatzen dira ez, hori etxeko lan horiek bazutela bere gauza, ez? Noski. Eta gidatzearen kontua baiek ere ahaldutela, ez? Osea, kuriosoa da, ez? Baita ere. Etxe bat eramatea gestio bata. Edozein negozio bezala, edozein lan bezala. Gestioa behar da. Bestelakoan desastre hutsa da. Ez dago komuniko papera, ez da ongi atera janaria, ez dut ez dakize, ez dakat besterik, eta hoi dena azkenen enpresa baten moduan ematen da. Eta horrek gauza asko ditu, eta gero eta jende gehiago etxe hortan bizitzen malin bade, gauza gehiago kontutan izan behar de. Atxona mona bizitzen malin bade, gizona eta emakumea. Semea labak, zakurra, katua, ez dakize, bez? Norbaite bisita tortzen dela. Tal, hoi dena gestionatu behar da. Eta, klaro, bere denbora behar du, eta, klaro,
emakumezkoak ditugun konexio guzti horiekin, errazago egiten zaigu. Gizonezkoak, hortan, saiatu behar dire. Eta nik uste ez dutela gehiago egiten, zengatik zaila egiten zai ere. Esango nizuke. Baina, niz ditu batzuk, ikasi dutela txikitatik modu berdinean eta bueno, ni baino hobeto egiten dute, baina askoz hobeto, ni eta nire lagun emakume baino askoz hobeto, ez? Bai, nik uste izan daitekela, ez? Badagula beste modu bat izateko edo, ez? Baina nik uste hori hezkuntza esan duzuna, aipatu duzuna, hori ematen du kriston hori aukera, bai, berdintasuna hori bermatzeko eta muga horiek ez jartzeko eta ikusteko, gai garela guztia egiteko eta... Bai, osea, betidanik ikusi baldin baduzu zure aita eta zure ama lanak egitean, ez dago arazorik, bai? Bino zure gurasoek muga hori baldin badukate, zuretako zaila izango da, oso zaila, bai? Nire kasuan horrela bizi izan dut, eta ni beti ahalegindu naiz ohi dena kentzen, bino nire senarrain kasuan, oraindik ere ikusten da hori. Bi arreba itxo, eta bera bakarri izan da. Eta oraindikan, Gabonetako afaritan da edo bazkaritan, beraiek jeikitzen dira, platerra gentzeko eta ez bera. Bai, hori ikusten da, familiaskotan bai. Bai. Eta hori, batzutan ere, nik esan, errespetu falta da hori. Azkenean, zengatik hauek bai eta zuk ez, edo zuk bai eta bestik ez. Betianik ala ikusi duelako eta ala sumitu duelako, baina... Eta hori oso zaila aldatzen, Eta, ez dakit nik uste generazio batetik bestera aldatzen nahi da, kostata. Zengatik azkenean hor barruan badaukeu, eta hori da gure arbasok eman duelakoz. Bino oso konsiente egiten baldin badugu, orduan ikuste posible dela aldatzea. Ez dakit norentzu nuen, duela zenbait denbora, erlazio heterosexualetan ez, gizonezko emakumezkoen artean ez, esaten zuten ez, gizonek nahi dute existitzen ez den emakume bat, ez? Eta emakumezkoak nahi dute oraindik existitzen ez den gizonezko bat, ez? Prozesu horretan gaude, ez? Emakumezkoak igual gauza guzti horiek alde batera uzten, eta horiek igual ikasten ez. Ikasi zutena ez dela la, ez? Claro. Pentsazazu, bizi baldin baza etxe batien, eta zue gurasoen errolak normaltzat hartzen baldin badituzu, hoi da, zuk normaltzat ikusten duzuna. Nire pentsazazu, neska edo mutil batekin elkartzen zarela. Eta rol horiek erabat desberdinak direna zure etxearekin konparatuta. Hor daukago arazoa. Eta gaur egun gauzak asko aldatzen ari dira. Ja, familiek ez dire ohiko familia bezala. Eta ja, gero eta seme-alaba gutxiago izate ditugu, gero monoparentalak direnak, banatuta bereixiak, gero sexu berdineko ere badire, eta horietenak bere egitura daukate, bere pentsamoldea, bere bizitzeko era, eta horrek ere, nik uste, dibertsitate hori ontzat hartu dezakegu ez, edo ontzat hartuko du, bino horrek ere, gero elkartzerakoan, bere trama ere ekarriko. Baita ere, lehen hori zen bakarrik ez, eta nire askatasun askorekin batzutan, bai. Baina, nik uste hori ere, direla aurrepausoak, baita ere ikusteko, aukera asko daudela, eta ez dagoela aukera bakar bat, ez? Ez lanean, ez bizitzeko moduan, ez... Hori da, horregatik esaten zuen hasieran, nik uste libre izan behar garela, sentitu honge, nahi duguna egiteko. Eta ez gu garen aldetik, beltza xuria edo neska mutila, garen aldetik hori egitera behartzen gaituzten lako. Hortaz, hori oso ziurra badin badaukegu, nek uste bakoitzak bere altasunak hasiko ditu desarroiatzen bezala, eta, noraino iritsi daitiken. Ni zurekin nago. Beraz, horrela utziko dugu, Beatriz, ez dakit zerbait utzi duzun hor esateko, baina nik uste eman ondiogula kaina, ez? Buelta, ez, asuntuari. Poste naiz. Plazer bat izan da.
zurekin hitz egitea. Eta, bueno, sorte hon, baserrian, proiektu guztietan, Ultzama Fundazioarekin, erizain moduan. Pues, mil esker tartetxo bat emanagatek, arrasongi eta gustora egon du naiz, eta nahi duzun orduan. Primeran, hurrengora arte. Hurrengora arte, bai. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.